Eixo lagunak, zer modu zaudete? Aurreko batean, duela urte pare bat, iratietani oporretan izan ginen. Ene izoroitzen oso onginon. Baina ibilian genbiltzala, herri batera iritsi ginen. Eta herri hartan, jende guztia kapa gorriarekin ibiltzen zen. Hasiera batean pentsatu genuen txanagorritxoren herria izango zela. Eta beldurtu ere egin ginen, ze txanagorritxo dagoen lekuan, otsoa hurbil beti. Baina ez zen txanagorritxoren herria. Eta 3 dorre handi zituen. Dorre horien bukaerak zapel baten forma zeuken. Eta handik genbiltzala, kapa gorri duen neska bati, alaxe galdetu genion. Barkatu, zergatik zabiltzate hemen denak kapa gorria gainean? Eta alaxe kontatu zigun istorio ederrau. Duela urte asko eta asko, munduan zehar, 3 bidelapur ibiltzen omen ziren batetik bertzera. 3 bidelapur hauek benetan gaiztuak omen ziren. Eta jendeak, beraiek ikusi bezala, korrika eta presaka alde egiten omen zuen. Haietako batek, Mattin Pipermin izena zuen, eta beti biltzen zen, tramanguru berezi batekin. Ari estutu ezkero, pipermina botatzen omen zuen. Bertzeak berriz, kleto zorrotzeko izena omen zuen. Eta honek aizkora eramaten omen zuen beti bizkarrean. Azkenak berriz, istilu izena zuen. Bai, eta honek berriz, iskilua handi bat eramaten omen zuen beti bere ondoan. 3 bidelapur hauek, izenak esaten duen bezala. Bideetan zehar ibiltzen ziren, eta sekula karruai ederren bat ikusi ezkero, alto eman. Eta gure lagun txikiak, Mattin Piperminak, piper hautsa botatzen zion zaldiei begietara, eta zaldiak gelditu egin behar izaten ziren, begiak malkoz betetzen baizitzaizkien. Momentu hartan, ateratzen zen Kleto, eta bere aizkorarekin bimbi, bamba, bumbo, puskatzen omen zituen karruaiaren kurpil guztiak. Eta azkenik, eta garrantzitsuena, isti ateratzen zen iskiluarekin. Eta denei altoa emanez, iskiluarekin zuzendu. Eta bertan zegoen orok, zeukan guztia ematen omen zien 3 bidelapurrei. Zakurrek ere, buztan hankatartean sartzen omen zuten. Egun batez, 3 bidelapurrak lasai zen biltzen, bidean barrena. Eta lako batean, antxi ikusi omen zuten, karruai dotore bat. Alto! Eman zieten. Eta antxe hasi zen piperra hutsarekin, alde batetik bestera Mattin Pipermin. Momentu hartan, karruaia zabaldu. Eta neska txiki bat ikusi zuten. Nola duzu izena? Kaixo, Uxue naiz. Eta nora zoaz? Nere gurasoak hil egin dira. Eta nere amona ordearen etxera noa. Baina ez dit bat ere ilusiorik egiten. Andre oso zorrotza da. Eta askotan ipurdikoak ematen dizkit. 3 bidelapurrak hau beti hortz gelditu ziren. Ez zuten sekula halako egoera bat gainean ikusita. Etzekiten zer egin. Pentsatzen ibili ziren. Eta azkenik aurra hartu. Eta etxera eramatea onena izango zela erabaki zuten. Uxue, etxean sartu orduko, kajoi guztiak zabaltzen hasi zen, armairu guztiak irekitzen. Eta bapatean, urre piloa ikusi zuen, sekula ez zuen horren beste ikusi. Eta zer egingo duzu horren beste urrerekin? Urre honekin gauza pila bat egin daitezke. 3 bidelapurrak, Uxue zaintzen pasa omen zituzten, urrengo egun luzeak. Eta egunetik egunera, gehiago maitatzen omen zuten Uxue. Horrela ba, egun batez, haran ondo azten 3 bidelapurrak, gaztelua handi batera. Bertako jabearekin hitz egin, gaztelua erosi, eta bertan hasi ziren bizitzen 3 bidelapurrak eta Uxue.
eta hainbeste maite zuten usue, erabaki zutela, umezurtz gehiago hartuko zituztela. Eta hantxe ibiltzen omen ziren munduko eskina batetik bertzera, bide lapurrak umezurtz bat ikusi hartuko, zest, hartu, eta gaztelura eramaten omen zuten. Inguruetan, zabaldu zen bide lapurrek egiten zutena. Eta bapatean, gazteluko atean, ia egunero umetxo bat azaltzen omen zen. Geroz eta ume gehiago ziren, eta gazteluaren inguruan etxetxoak egiten hasi ziren. Umezurtz guzti horiek, 3 bide lapurrak bezala mozorratzen ziren, kaparekin. Baina bide lapurrek kapa beltza eramaten zuten. Eta gure umetxoek gorri-gorria, poz-pozik bizi omen ziren bertan. Eta oraindik ere, herri hori geroz eta handiago, geroz eta ederrago omen da. Beraz, sekula urrutira bidaiatu, eta 3 dorre handi ikusten badituzue, kapel formarekin, eta inguruko denak gorriz jantzita, lasai egon. Ez da otxorik inguruan ibiliko, baina seguraski 3 bide lapurrak, bai. Eta orain bukatzeko, hartu ipuinak, ta gorde bihotzean. Bertan egon daitezen, lotara joaten garenean. Muxu bat, bertze bat, eta potolo bat. Eta bukatzeko, muxu potolo eta hundiena, Elgoibarreko liburu zainentzat. Haiek beti tratatu dakute beren umetxoa balin baginen bezala. Eta gu ere bai, beraiekin ez gara sekula umezurtz sentituko. Agur!